Sereunda berrogeita hamar usurbil bizi otarren banaketara. Aurten laugarren edizioa deu, sereunda berrogeita hamar usurbil bizi otarrak banatzen ditugula. Eta bizi eskerrik asko dena etortzen dira. Bueno, jakin dezazuen, sereunda berrogeita hamar usurbil bizi ekimena usurlego ekoizle eta kultur sortzaileen lanak ezagutarazteko erabiltze deu, eta baita ere herriko dendetan kontsuma bultzatzeko. 4 urtetako ekimen hau, usurbilgo udalak sereunda berrogeita hamar usurbil bizi eta usurbil kulturguneak eta usurbilgo kulturgunea bultzatzen dute, elkarlanean egindako lan bat da, eta horregatik gaur salaketa txiki bat nahi nuke, azkeneko urte terdi honetan herrian nahi dan ekimen txiki bat antolatzen, arroba itxulo izenakin, eta bueno, atzo bukatu zituen gero bat gaur dani topaketak, ambulatorio gaineko zelaian karteloa jartzen, eta bueno, gaur gaubian 24 ordu ere ez ditu iraun, erasotu izan da. Eta bueno, hemendikan bultza bat eman nahi nuke herriko jendiai, herriko taldetan, elkartetan, herriko edozein ekimenetan parte hartzeko eta laguntzeko, ze gure artean ez bega laguntzen eta boikota bultzatze baldin badeu, ez dugu aurrera segituko. Orduan hemendikan salaketa txiki hau nahi nuke, sari hauek eman aurretik.